Azkenen, sukalde baten edo heltze baten bueltan lehen gauza asko gertatzen ziren sukalde baten, familien barrun, eta gaur egunen kontatzen da ez da olako sinergiek ez dago, zero. Orduan, bada pixka bat konturatzen gehan gauz bat, asko galdu indala, baina, igual, pixkanaka, denboratxo bat dedikatu ez da, sukalde inguru horri, eta famili giro bat sortu, eta azkenen, jaten dezu norbeak sukaldatu izatea, eta ez dakit, bada hor pixkat dilema bat badaukeu, aurrera pausua ematen pixka bat hasigea, baina ez da errespetu batekin, azkenen, lehengo gauzoik denak galtzen nahi dielako, eta orduan, pixka bat hortiken momentu enten burun da bizkigun gauzek, eta igual, umek ziteuen bezala, noizko bigarren Muxel Festa, igual, horri revuelta batzuk ematen hasi beharko zaio, formaman, azkenen, gutzako egunerokotasunetik aparte olako festa bat antolatzek ikeragarrizko lana dauke. Gauza asko lotu behar die, eta egia da lehen izan genuen inguruko ekipo horrek marabilo bat izan zen, eta asko lagundu ziguen, baina, ikusiko da, esfortzu txiki batin da, laizter igual, animatzegean berriz,